Izan daiteke 2023garren urtean ere oro har emaitza onak lortu dituztela Fagor taldeko kooperatibek. Guztira, 1756 milioi euro fakturatu ditu Fagor taldeak. 75,4 milioi eurokoak izan dira irabaziak, iaz baino 29 milioi euro handiagoak. Eta Euskal Herrian geratu da irabaziaren ehuneko 75a. Bestetik, interkooperazio oinarri, 6 milioi inguru bideratu ditugu Fagor taldetik Mondragoneko elkartasun mekanismotara. 1,5 milioi euro Fagor taldetik ordainsari elkartasun fondora eta bazkideen erreserba fondoen eta gizartearen artean banatu ditugu gainerako 47,4 milioi euroak. Gure kooperatibek berrikuntzan eta teknologian inbertitzen jarraitzen dute, bai gure ekoizpen prozesuak hobetzeko, baita gure bezeroei eskaintzen dizkiegun produktuen balio erantsia handitzeko ere. Bide horretan oso lagungarri dira Koniker, Aotek eta Edertek bezalako ikerketa eta garapen unitateak. Berrikuntzaren aldeko bide horretan, 2023garren urtean zehar inbertsioak egin ditugu enpresa eta startup berrietan. Adibidez, 2023an, Ribinerfen eta Seibit Data Systems enpresa teknologikoaren kapital sozialean sartu da Fagor Arrasate. Bestetik, Oñatiko Garibai auzoan planta berria egiteko prozesuari ekin dio Fagor Industrialek. Puntako teknologiak ezaugarrituko du gune berria. Eta urrats berria egin dugu Irekin berrikuntza eta ekintzailetza industrialeko zentroaren sustapenean. Ekarpen ekonomikoa egiten jarraitu dugu 2023an, 250.000 euroko laguntza emanez Gizabidea Fundazioaren bitartez. Aholku mahaiko kide ere bilakatu gara. Eragile erreferentzial gara bailarako industriaren eraldaketan sakondu gura duen egitasmo honetan. Gure gobernantza eredu demokratikoa hobetzen jarraitu nahi dugu. Gure ereduan, kooperatibagintzan, sinisten jarraitzen dugulako. Guztira, 4.579 bazkide gara Fagorren. Gehienak, 95%, behin betikoak. Horietako 212 bazkidek hartzen dute parte kooperatibetako kontseilu errektoretan eta kontseilu sozialetan. Denon artean eraikitzen dugu gure erakundeen oraina eta etorkizuna. Iritziak partekatuz, adostasunak bilatuz eta erabakiak hartuz. Eta horretan sakondu gura dugu. Horregatik, aurreko urte amaieran gure gobernantza ereduaren berrikuste prozesu sakona abiatu genuen. Bestalde, 550 bazkide berri egin genituen 2023an, gehienak iraupen mugatukoak, azken urteetako kontratazio politika oinarri. Hori horrela, geroz eta erabiliagoa den iraupen mugatuko bazkidearen figuraren ezaugarri nagusiak berrikusi eta onartu genituen 2023an. Lan kontratuen iraupenak, baldintzak eta kopuruak organo sozialekin adostu ondoren egin genuen hori. Euskal Herriko kooperatiba talde industrial handiena gara. 10.403 langile ditugu munduan, 6.094 Euskal Herrian. Kalitatezko enplegua sortzea eta mantentzea da gure xede nagusia, eta elkartasuna da gure konpromisoa. 2023an, 17 birkokatu kontsolidatu dira Fagor taldeko kooperatibetan. Lagun aro osoan kontsolidatu diren bazkideen 88% dira. Bestalde, 278 izan dira aldi baterako birkokatuak. Fagor etxetresnetako bazkide ohiak dira horietako 213. Erronka handiak ditugu pertsonen alorrean, urrats berriak emateko prestatzen ari gara eta bazkide izaera indartuz, erantzunkidetasunetik erantzun beharko diegu. Negozio eta merkatu exijenteak dira gureak, eta lehiakortasuna hobetzeko nahiarekin lortu behar dugu lana eta familia edo bizitza pertsonalaren arteko oreka. Indarrean ditugun kontziliazio neurrien erabileran eta lan modalitate ezberdinetan diharduten pertsonen beharretan jarri dugu arreta. Era berean, gure kooperatibetan berezko dugun berdintasuna genero perspektibatik garatzeko lanean ari gara. Taldeko berdintasun batzordea sendotu dugu eta haren misioa definitu. Gaur gaurkoz, taldeko 4 bazkidetik bat gara emakumeak, eta emakumeok gara zaintzari lotutako kontziliazio neurrien erabiltzaile nagusiak. Pertsonen osasuna ere erdigunean izan dugu 2023an. Azken urteotako absentismo mailaren goranzko bilakaerak kezkatuta, egoerak bestelako baliabide eta neurriak eskatzen dituela ikusi dugu. Eta horien azterketa egiten hasi gara Lagun Arorekin batera. Eta guzti hori euskaraz landu dugu. Fagorren 10 lagunetik 8rekin egin daiteke euskaraz. Hizkuntzen kudeaketan ari gara, euskarari lan munduan leku esanguratsua eginez. Gure produktu eta ekoizpen prozesuek ingurumenean sortzen duten inpaktua murriztea da gure iraunkortasun estrategiaren beste erronka nagusietako bat. Gure karbono aztarnak nabarmen egin du behera 2023 urtean zehar. Besteak beste, jaitsiera horren arrazoia Fagor Ederlanetik eta ondorioz Fagor taldetik irten zela Fagor Ederlan Tafalla. Bestalde, karbono aztarna neurtzeko tresnaren garapenarekin jarraitu dugu 2023an. Eta kooperatiba batzuk hasita daude jada aztarna murrizteko ibilbide orriak zehazten. Zentzu honetan azpimarratzekoa da Fagor Ederlanen kasuan isuriak murrizteko ibilbide orriak SBT ekimenaren oniritzia jaso duela. Horrek esan nahi du bide orri hori bat datorrela Pariseko akordioan zehaztutako murrizpen helburuekin. Energia kontsumoa da CO2 isurien eragile nagusia, eta beraz, isuriak murrizteko energia kontsumoa murriztu beharra dago. Fosilak energia iturri berriztagarriengatik ordezkatzearekin batera. Horretarako beharrezkoa da energia kontsumoak elektrifikatzea. Gaur egun, mundu mailan dugun energia kontsumo osoaren 73.ua da elektrikoa, eta 73.ua da berriztagarria. Euskal Herriaren kasuan berriz, 74.koa da energia kontsumoaren elektrifikazio maila, eta energia kontsumo osoaren 72.a dator iturri berriztagarrietatik. Energiaren sorkuntzari dagokionez, instalazio fotovoltaikoa jartzen ari gara gure teilatuetan eta berriztagarri proiektu handietan parte hartzeko aukerak ere aztertzen ari gara, bai eolikoan eta baita fotovoltaikoan ere. Bestalde, ekonomia zirkularraren aldeko urratsekin jarraitzen dugu. Hainbat neurri ari gara hartzen bide horretan, eta horri esker, gaur gaurkoz erabiltzen ditugun lehengaien 76.a birziklaturikoa da. Mugikortasun iraunkorreko plana ere egin dugu. Debagoienean mugikortasuna da CO2 isurien bigarren eragile nagusia. Horri buelta emateko bitartekoak jarri gura ditugu Fagorreko kooperatibetan auto edo bizikleta elektrikoentzako karga puntuak, bizikleta elektrikoak eskuratzeko erraztasunak eta abar eskainiz. Baina gure kooperatibetatik haratago, Debagoienako mugikortasunaren eraldatzean ari gara ere gure ekarpena egiten Debagoiena 2030 egitasmoaren barruan. Fagorren modu bateratuan kudeatzen dugu gizarte funtsa eta inpaktu handiagoa lortzen dugu horri esker. 2023an 2,6 milioi euro bideratu ditugu gizarte ekimen ezberdinetara. Debagoiena 2030 iraunkortasun sarearen bultzatzaile nagusi izaten jarraitzen dugu. Orotara, 780.000 eurotik gora bideratuta, gure lurraldearen trantsizio ekosoziala sustatzen jarraitu dugu 2023an. Tartean, trantsizio energetikoaren alorreko ekimenak lagundu ditugu. Basoak modu jasangarri eta bateratuan kudeatzea helburu duen Tantai Baso Jabeen Kooperatiba ere lagundu dugu. Debagoieneko Hezkuntza Kooperatiboarekin konprometiturik, Gizabidea Fundazioaren bidez, Arizmendi Ikastolako Torrebaso 2030 hezkuntza proiektua eta Mondragon Unibertsitateko UESIren Dorretako eraikin berriaren eraberritzea ere lagundu ditugu. Aurrekoaz gain, ekarpen esanguratsuak egin dizkiegu Euskal Herriko eta munduko zenbait proiekturi. Horien artean daude Fagor Herrigintza bidez lagunduriko egitasmoak, Mundukide eta Garabide. 2023an egindakoen inguruan gehiago jakin nahi baduzu, fagor.eus webgunean izango duzu irakurgai iraunkortasun memoria osoa. Azaldu dizuegun guztia eta gehiago egiten baitu Fagorrek etorkizuna hobetzeko lanean.